Kaixo lagunok, seguru nosbait galdetu diozula zeuen buruari. Nola funtzionatzen dute mugi barik edo bat garraio txartelek? Txartela, autobuseko edo metroko makina baten parean jartzen duzu eta magia bezala, pip, ordainduta. Baina, nola gertatzen da hori? Supererraz azalduko dizuet, ikusiko duzue. Lorear garaten naiz eta hau ikusgelako zergatik gertatzen dira gauzak zaila da. Zer da RFID? Garraio txartelek RFID teknologia erabiltzen dute. Akronimoak Radio Frequency Identification esan nahi du. Hau da, irrati frekuentziak erabiltzen dituen identifikazioa. Adibidez, Bizkaiako barik, Arabako bat edo Gipuzkoako mugi mota horretako txartelak dira. Funtsean, zure txartel barruan antena txiki bat eta txip bat daude. Hori da, burmuina. Energia transferentzia distantziara. Autobuseko makinak edo irakurgailuak irrati uinak bidaltzen ditu. Zure txartela makinatik gertu jartzen duzunean makina horrek zure txartelari energia ematen dio? Bai, hori da txartelak bateriarik beharrez izatearen arrazoia. Makina da energia guztia ematen duena. Irudikatu irrati uinak elektrizitate kable ikustezinak balira bezala. Zoragarria ezta? Datuen elkarrizketa. Energia jasotzen duen momentuan, zure txartelaren txipak bere burmuina aktibatzen du. Orduan, txartelak irakurgailuari datu batzuk bidaltzen dizkio, adibidez, zure txartel zenbakia edo kreditu informazioa. Hau guztia segundotan gertatzen da, eta horregatik entzuten dugu pip, hain azkar. Irakurgailuak zure datuak jasotzen ditu, eta sisteman begiratzen du. Bai, txartel hau baliozkoa da, takitxo, ordaindu du. Seguru alda. Bai, RFID txartelak oso seguruak dira. Datuak enkriptatuta bidaltzen dira eta makina bakarrik daki nola ulertu behar diren. Beraz, lasai egon txarteletik ez dizu diruak bakarrik ihes egingo. Orain, badakizue nola funtzionatzen duen zuen garraio txartelak. Teknologia polita, ezta? Arpidetu, eman like eta utzi hemen zuen iruzkinak.